Kaixo, modulo honetan, aztertuko ditugun edo landuko ditugun ataletatik hirugarrena aurkeztuko dizuet jarraian. Ukiezinak oso garrantzitsu bihurtu dira. Alde batetik, globalizazioak bultzatutako prozesuen homogenizazioaren ondorioz, ukigarria dena imitagarri bilakatu delako. Eta honen ondorioz, edozein produktu munduko edozein tokietan ekoiz daitekeelako. Era berean, erakundeen jabetzakoak diren elementu ukigarriak geroz eta pitxu txikiagoa dute ukiezinetatik baidator erakundeen balioaren 160 eta 80 arteko balioa. Beraz, enpresek lehiakideengandik bereisteko bestelako elementuak garatu behar dituzte, imitatzen zailagoak direna, hala nola, ikerketa eta garapena, ospea eta bar. Baina ukiezinetaz ari garenean, konkretuki zeriz buruz ari garen jakitea komeni da. Lehenengoz, aktibo eta baliabide ukiezinaren artean bereizketa bat egin behar dugu. Lehenengoak, enpresen balantzetan agertzen dira, eta bigarrenak aldiz ez. Naiz eta enpresen balantzetan agertu ez, baliabide ukiezinek, aktibo ukiezinek baina eragin handiagoa izaten dute enpresen merkatu balioan. Eta horregatik, funtsezkoa bilakatzen da, horien kontrola eta kudeaketaz arduratzea. Duen garrantzia medio, azken urteetan baliabide ukiezinen artetik atentzio gehien jaso duena, ospea edo erreputazioa izan da. Hau da, enpresaren kanpo zein barnekideek enpresari buruz duten pertzepzioa. Eta honela, kudeatu beharreko gai bilakatu da. Ospea kudeatu alizateko, lehenengo pausua, enpresak beren nortasuna finkatzea izango litzateke. Hau da, beraien funtzionamenduaren oinarria izango diren balioak finkatu beharko lituzke. Eta, behin finkatuta dituelarik, barnean komunikatu. Ondoren, finkatu duen nortasun hori kanpokidei helarazi behar zaie, eta honela, ospe ona sortu. Hala ere, ez da nahikoa izango ospea sortzea. Beharrezkoa izango da, edo ezinbestekoa izango da, ospe hori mantentzea edo hobetzen saiatzea. Horretarako, enpresek gizartean dauden uneko kezketaz arduratu behar dute, ezagutu egin behar dituzte, eta kezka horiek enpresaren nortasunaren barnean sartzen saiatu beharko dira. Azkenik, ospe ona lortzeko, nahi eta nahi ezkoa izango da ere, frogatzea kanpokidei enpresa kezka horietaz arduratzen dela. Eta ahal baldin bada, bere lehiakideak baino maila altuago batean egiten duela. Gaur egun, gizarte erantzukizuna gizarte kezka bat bilakatu da, eta ondorioz, ospearekin erlazionatutako elementua. Egia da, geroz eta gehiago galdatzen zaiela enpresei, informazio finantzarioaz gain, gizartearekin, zein ingurumenarekin duten jokaerari edo jokamoldeari buruzko informazioa. Eta honela, geroz eta enpresak gehiago edukitzen dute kontutan, gizarte erantzunkizuneko balioak beraien nortasuna definitzerako orduan. Ezinbestekoa izango da, kasu honetan merkatu balioan izango duen eraginagatik, eta ospean osatzen duten beste alor guztietan gertatuko litzateken bezala, alor honetan ere, merkatu balioa arriskuan jarriko luketen, arriskuak edo merkatu balioa kaltetuko luketen arriskuak ekiditea. Horretarako nahita ezkoa izango da ere, konpromiso formalak ezartzea, jakinaraztea, betetzea eta betetzen direla frogatzea. Eta honela, errealitatea eta pertzepzioa bat datozela egiaztatzea. Era berean, lortuko genukena izango litzateke, ondorengo bi egoerak ekiditea. Batetik, enpresak giza eta ingurumenaren arloan errealitate ona baldin badauka, eta aldiz, sortzen duen pertzepzioa kaskarra baldin bada, honek adierazten duelako komunikazioa hobetu beharra. Eta aldiz, alderantzizko kasuan,
enpresaren egoera alor honetan kaskarra izanik, besteen gain, pertzepzio egokia sortzeko gai izatea ere ez da egoera ontzat hartu behar. Edozein momentutan frogatu ahal izango litzatekelako, errealitatea pertzepzioa ez datozela bat, eta ondorioz, enpresaren gizarte erantzunkizuneko ospe hori arriskuan egongo litzateke, eta honek merkatu balioan kalte esanguratsua egingo luke. Beraz, atera behar dugun ideia orokorra izango litzateke, gaur egun enpresek gizarte erantzunkizunareko baliabideak sortu behar dituztela, kudeatu behar dituztela, kontrolatu eta jakitera eman. Honela amaitzen dut aurkezpen hau, ondo izan eta hurren arte.